Kaixo! Naparroako herri polit batean gaude, bai ez, Eneko? Porkoienen! Porkoien! Eta nola hitzen da eskola? Auzalar! Eta baitu imaskota hemen auzalarren. Nola dute izena? Etorri! Kaixo, polita. Kaixo! Ongi? Sukaldeko maitxo dantzatuko. Sagutxo txikia, sukaldeko maitxoan, kristala apurtzen bada, eroriko da bertan. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Katutxoa! Katutxo txikia, sukaldeko maitxoan, kristala apurtzen bada, eroriko da bertan. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Txakurtxoa! Txakurtxo txikia, sukaldeko maitxoan, kristala apurtzen bada, eroriko da bertan. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Lehoitxoa! Lehoitxo txikia, sukaldeko maitxoan, kristala apurtzen bada, eroriko da bertan. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Elefante txikia! Elefante txikia, sukaldeko maitxoan, kristala apurtzen bada, eroriko da bertan. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai
Aplausalar! Aste osoan zehar, Orkoiengo ikastetxeko bostuzteko ikasleekin beldurra landu dugu. Beldurra, badakizue zer idiodan beldurra nik? Zer? Iluntasunari! Nik itzalen beldur naiz! Itzalak esaizki gustatzen! Ene bada! Baina, bueno, Perez deituko gu, itzalei, beldurrak entzeko eta ausartak izateko. Opa, Perez! Perez, xagutxoa, buruko azpian hortza, utzi dizut bihotza. Perez, xagutxoa, horren trukean nahi dut berria barnean. Perez, xagutxoa, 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 xagutxoa. Nire ahoan hasia da jada hortza galtzen, hau poza handitzen hasian naiz. Xagutxoa zaindu nire hortzan, berria nahi dut bestela lotxan. Lotxa, lotxa. Perez, xagutxoa, buruko
Buruko azpian hortza, utzi dizut bihotza, Perez, xagutxoa. Horren trukean nahi dut berria barnean, Perez, xagutxoa, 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 xagutxoa. Xagutxoak, batzuetan ditu laguntxoak, hortz guztiak hartzeko denboraz, zaindi maindi mariteletako, xaguzarra edo dena delako, izar gehiago nahi ditugulako, lako, lako. Perez, xagutxoa. Buruko azpian hortza, utzi dizut bihotza, Perez, xagutxoa. Horren trukean nahi dut berria barnean, Perez, xagutxoa, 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 xagutxoa. Osoki! Ba aldakizue, astronauta, txakurren beldur dela. Txakurren beldur? Gaixoa! Eta nola egiten dio beldurrari aurre? Bakizue nola? Nola? Dantza eginez. Aurtuko astronauta? Bai! Apa, astronauta! Astronauta! Etorri, etorri! Baina! Kaixo, astronauta. Ongi? Bai, egingo diogu aurre zure beldurrari? Bai! Bai, Ezta? bai, apa, astronauta! Astronauta, trompeta, flauta, nora zoa zain despistauta, hori ez da ilargia, utzi pakean ikurtagia. Astronauta, trompeta, flauta, nora zoa zain despistauta, hori ez da eguzkia, daian bengo zarrautza. Koetearen ordez, nahi du igo gailua, hau da hau astronauta, hau da hau kantailua. Astronauta, trompeta, flauta, nora zoazan despistauta, hori ez da ilargia, utzi pakean ikurtagia. Astronauta, trompeta, flauta, nora zoazan despistauta, hori ez da eguzkia, daian bengo zarrautza. Ogitarteko gisa, jaten du tomatera, hau da hau astronauta, hau da hau zelebrea. Astronauta, trompeta, flauta, nora zoazan despistauta, hori ez da ilargia, utzi pakean ikurtagia. Astronauta, trompeta, flauta, nora zoazan despistauta, hori ez da eguzkia, daian bengo zarrautza. Ipuinak ikusteko, darabil ikurtargia, hau da hau astronauta, hau da hau maitagarria. Astronauta, trompeta, flauta, nora zoazan despistauta, hori ez da ilargia, utzi pakean ikurtagia. Astronauta, trompeta, flauta, nora zoazan despistauta, hori ez da eguzkia.
agurtuko dugu. Agur, astronauta! Azken dantza, bakizue, ze abesti egin dugu hemen hau zalarren? Ari, ze abesti egin dugu? Ze beste egingo dugu. Animaliak egin ditugu. Igo animalia dantza? Hop, animalia! Oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak animaliak. Oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak animaliak. Sube arrastaka dabil, sube arrastaka dabil, sube arrastaka dabil. Oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak animaliak. Oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak animaliak. Txantxangorria egandoa, txantxangorria egandoa, txantxangorria egandoa. Oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak animaliak. Oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak animaliak. Barraskiloa moteldoa, barraskiloa moteldoa, barraskiloa moteldoa. Oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak animaliak. Oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak animaliak. Basurdea saltoka dabil, basurdea saltoka dabil, basurdea saltoka dabil. Oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak animaliak. Oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak animaliak. Oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak animaliak. Oianetik badoaz animaliak. Ia. Aporkoien! Riberan, eskerrik asko! Ze ongi! Txalo bat, hauza eta larrei! Oso ongi! Ongi, Ba, eskerrik asko! hala, Ongi pasatu alduzuen? Eta zeinen ongi abestu duzuen. Eskerrik asko, benetan. Uso handi bada! Eta gora euskara!